Ekainak 8, 11 orduz 11 kantu ekitaldia izango dugu Txantreako Ezkaba plazan. Honi buruz hitz egiteko hemen dauzkagu Mikel eta Endika. Ongi etorri, zer moduz? Ongi. Bueno, nork antolatzen dugu ekimena? Bueno, Euskaldunon Biltoki elkartea, 2000an sortutako elkarte bat da, eta ordutik ona Euskararen bidetik, elkarte Euskalduna baita, Euskaldunez osatua, antolatzen dugu urtero eta urte osoko programazio kultural bat. Eta orduan, horren barruan, urtero egin dugun bezala, iaz hasi ginen proiektu hau martxan hartzen, 11 orduz, 11 kantu. Zergatik edo, nik esango nuke, orain pixka bat moduan ere jartzen ari da, eta talde asko, persona asko, kantuaren inguruan eta pixka bat kalean eta etxetan eta elkartetan eta kantua indartzen ari zela ikusi genuen. Eta guk pentsatu genuen, hori nolabait ginda bat, Euskararen ginda bat izateaz gain izan zitekeela baita ere, zergatik ez, Euskal komunitatea indartzeko tresna bat. Eta orduan guk kantura konbidatzeakin batera nahi genuen komunitate hori edo Euskararen komunitate hori aportazio txiki bat egin. Eta aportazio hori esan genuen, zergatik ez dugu erronka bat egiten, erronka bat Euskaldunontzat beti gainera apostu munduan eta ibili izan garenez, esan genuen apostu bat, 11 orduz, 11 kantu, eta planteatu genuen, jende ezberdin etorri da dira, ez da profesionalen kontu bat, etor da ditezela adin guztietako jenteak, taldeka, banaka, hori berdin zaigu, eta izan da dira nolabait Iruñerriko edo Txantrako batez ere, baina Iruñerriko euskaltzale eta euskararaz ari nahi dutenen komunitate hori indartzeko espazio bat, eta helburu horrekin sortu genuen, eta iaz nahiko ongi atera zenez, eta askok esan ziguten, hau errepikatu beharko da, eta aurtengoz berriz egitea erabaki dugu, eta gero ikusiko dugu aurrera zer gertatuko den. Beraz, pasaren urtean erronka egin zenuten, eta 11 orduz egon zineten? Bai, lortu genuen 11 orduak betetzea, eta gainera esandakoa jende oso gustora aritu zen. Gainera aldez aurretik ematen da izena, nolabait izaten dugu zerrenda osoa kantatuko dutenen eta baita ze kanta kantatuko dituzten ere, eta joaten gara gu aurkezten. Jendea nahi gogotzen eta jaisten ez zen atokira eta guk aurkezten ditugu, beraiek zein kantak, egileak eta dena ere informazio guztia eman saiatzen gara, azkenean euskal kulturan ekarpenak egin dituzten musikari eta abeslariei ere beren ekarpena eskertzeko edo ez bakarrik kantatu, baizik eta kanta horiek nork egin dituen eta jendeari ikusarazi. Eta lortu genuen egia esan, sopozik gelditu ginen eta horregatik egin dugu aurten berriz, eta aurten ere saiatuko gara. Ematen du beteta daukagu eguna eta ematen du etzaterako dela. Osea, beraz, aurretik apuntatu behar da jendea? Hori da, horrela egiten dugu bestela kaosa litzateke, bestela agian momentu batean mundu guztiak parte hartu nahiko luke eta beste ordu batean elegoke inor, hori azkenean goizeko 11-etatik gaueko 10-etarat ordu asko daude orduan antolaketa hori beharrezkoa da, eta batzuk nahiago izaten dute bazkala aurretik kantatu, gero bazkariare izaten dugunez bazkala ondoan mai inguruan eta aritzen gara denok elkarrekin, eta gero arratsaldean zarrere jendea igotzen joaten da, eta azkenean bete ditugu ordu guztiak ematen duenez. Beraz, ekitaldia, kantuaz aparte daukazue bazkaria eta zeo zer gehiago nola antolatua dago? Bai, hori da, karpa bat daukagu justu Ezkaba plazan elkartearen aurrekaldean jartzen duguna, eta orduan goizeko 11-etan hasten gara kantuan, eszenatoki gainean, eta ordu biak pasata edo bazkaria egiten dugu bertan. Orduan jendeak uzten dio ateratzeari eta denak sartzen gara bertan, eta bertan bazkaldu eta gero mai inguruan edo kantatu tarte batez. Eta gero atxaldean zehar berdin jarraitzen da, eta bukaera aldera 8:30 edo izaten dugu ere mokadutxo bat jateko txistorra eta jartzen dugu, eta
azken txanpara, gauko 10:00 indarrez iristeko. Eta ze kanta mota, osea, bakoitzak aukeratzen du kanta izena ematerakoan, edo nola? Bai, norberak aukeratzen du abestia, saiatzen gara, 2 edo 3 aldiz baino gehiago ez da dila egunean zehar kantatu abesti bera, orduan deitzen duenarekin adosten dugu nolabait pixkat hori ez dadin gertatu beti abesti berdina kantatzen egote ez da. Orduan bai, jendeak deitzen du eta horren arabera antolatzen da pixka bat persona bakoitzaren ordua eta ze abesti. Interesantia da, indikak lehen esan duen bezala eta guk aprobetxatu nahi dugu, hau omenaldi bat ere badela, omenaldi bat hainbat eta hainbat jenteri, hainbat artistari, bai abestien letrak sortzen hau idazleak eta bai hainbat abeslari musika jarri diotenak, horiek egiten duten lana hori eta jendea aprobetxatu momentu horretan abestiek nola egin dituen ezagutzeko eta haiei omenaldi txiki bat egiteko. Eta adibidez, nortzuei? Abesti bakoitzaren egilei, bai letra aldetik, eta jendeak abestia aukeratzen duenean guk bilatzen du norena den abesti hori, bai letra aldetik eta bai kantu aldetik, eta esan egiten dugu publikoki. Gero da, denetariko kantak daudela, batzuk dira oso ezagunak eta betiko euskal kantak ez, mundu guztiak kantatzen dituen horiek, eta horiek dira zuzen ere nolabait saiestu nahi dugunak etengabe errepikatzea, ez? Zeintzuk dira horiek adibidez? Beti ditugu batzuk oso mitikoak direnak, ez? Txori sadarren izan, eta horiek kantatzen ditugu eta behin baina goiagotan bizpahiru aldiz ateatzen dira gunen zehar, seguraski, baina ez duguna nahi da mundu guztiak esatean nik hau kantatu nahi dut, denek berbera, eta ez bagen hori aldez aurretik antolatuko, azkenean egun osoan zehar kanta bera kantatzea ez da helburua, ez? Baina gero ere bestelako kanta asko ere daude. Batzuk norberak einak, ze kantautoren bat igual ere etortzen da, bere kantekin ez, edo talderen bat bere kantekin, gero bertsolariak ere baditugu eta horiek momentuan improvisatzen dute. Zer gehiago, bago ere, denetatik gero jarri daiteke musika aukera dago, batzuk abez batzan moduan etortzen dira eta haiek kantatu ez, beste batzuk ekartzen dute agian musika tresnaren bat. Eta momentuan beste batzuek eskatzen digute jartzeko fondoan musika ordenagailuarekin eta horren bidez kantatzen dute eta aukera hori ere badago. Orduan karaoke antzera edo. Gainera, pantalla batzuetan jartzen dugu abesti gehienetan behintzat letra jartzen dugu bai kantatzen ari direnek eta bai jendeak jarraitu ahal izateko abestia. Orduan, pixkat egunak denetarako ematen duenez, kanta mota desberdinak eta modu desberdinetan kantatuak ditugu. Bai, importantea dena bakarrik eskatzen duguna euskaraz izatea. Euskaraz kantatu behar da eta edozein motatako abestia kantatu daiteke. Eta ez da zertan profesionala izan. Hau da, ongi pasatzeko eremu bat eta hau da denei irekitako toki bat. Kantatzen dugun bezala jaiak direnean edo edozein ospakizuen dugunean kantatzen dugun bezala mai inguru batetan, alaxe behar du izan plazan ere kasu honetan. Eta hasieran jendea lotxatuta egoten da edo ez? Nola joaten da? Adibidez izena emateko orduan, agian normalean kantatzen duen jendeak edo ez du inolako arazorik izena emateko eta gainera gogoz egiten du eta gero bada jendea agian kantatzea gustatzen zaiona, baina ez duena normalean jendea horrean kantatzen eta pixkat tiratu behar zaiona, ez? Baina azkenean pixkat tiratuta eta animatzen dira. Eta gero egia da, agian aldez aurretik agian lotxa izan dezaken norbait, momentuan ja giroan sartuta eta ez ikusita besteak nola egotzen diren eta agian trago pare bat hartuta edo, errezago ateatzen dela ez. Eta gainera, azkenean, egia da estenatoki txiki bat jartzen dugula, baina oso xumea da, ezakin nola esan nahiko etxekoa da edo nahiko alde horretatik hurbila, goxoa ez dakit, ez da ez duzu kriston estenatoki batera ego behar kriston jendetzain aurrean, ez? Orduan, jendea azkenean, igual lotxa badu hasiera, baina pasatzen zaio. Eta Euskaldunon Biltoki Elkartea, honetaz gain ze beste gauza antolatzen dituzue? Oso betitik oso zabala izan dugu eskaintza ez da, eta proiektu batzuk urtero egiten direna dira, beste batzuk
urte gutxi irauten dutenak, beste batzuk behin-behinegok eta kitxo, denetatik, baina labur bildutan igandero ematen dugu umentzako zinea, ikastaro batzuk ere eman izan ditugu, baitzuken aldetik helduentzat eta baita ere umentzat, sukaldaritza eta sektore ezberdinei begira, hitzaldiak eta ere ematen ditugu, formatu txikiko ekitaldi musikalak eta olakoak ere bai. Oso zabala da, noizbait barnetegiren bat ere egin izan dugu ume eta gazteek euskaraz gehiago egin dezaten, kolaboratzen dugu baita ere mintzakide oloko gauzekin eta zentzu horretan eskaintzen dugu gure lokala eta egoitza horretarako. Nolabait elkarteak 55 bazkide gara, beti garbi eduki dugu bi arlotan ari behar dugula, bata ongi pasatzeko historia eta beraz elkarte horrek aisialdirako balio du, badu bere jantokia sukaldea eta bat eta beste jendeak otorduak eta barra egiteko, baina beste arlo eta importanteena da kulturari bideratua eta euskarari bideratua. Eta zentzu horretan urtean nahiko betea eta ezberdina da denei bildua dedikatua ikusten dugu gure programa. Eta adibide hauxe ere bat da, 11 kantu zen zerbait lortu da dugu eta pozik bagaude hori da, ez? Badoa zela kantatzera, umeetatik hasi eta jubilatutara. Eta tarte hortan denetik sartzen dire. Hori lortu dugu eta hori guretzako euskal komunitate osoa bezala begiratuta gauza ederra da. Ondo. Eta, lehen aipatu duzue abesti bat gero jarriko dugula, nola bururatu zaizue hau? Bai, aurten, bigarren urte ontarako, pentsatu genuen pixkat jendearen gana iristeko eta publizitatea egiten hasteko eta horrela zagatik ez dugu bideo bat egiten eta zabaldu ez, eta horrekin jendea animatu. Eta orduan genuen bideo bat ator-ator Gabon kanta hartu genuen eta aldatu genion letra, bai. Nola esaten duen ator-ator mutiletxea, esan genuen ator-ator lagun kantura, ez? Eta horren inguruan genuen bideotxo bat eta eski genuen YouTubeen eskuragarri dago eta hortik pixkat jendea animatzeko eta hori kantu bat sortu genuen eta larun batean hori izanen da lehenbiziko kantatu. Nolait txupinazoa emateko kantatuko duguna bestia. Zuek animatu? Pixka bat, jokoz kanpo harrapatzen da besti horrek, Gabon kanta da eta zer delata eta udan pixka bat, kontraesan hori nahi eta egin duen, pixka bat, zer esan emateko eta umore pixka bat ere tartean sartzeko eta nolabait... Atentzioa ditzeko. Atentzioa ditzeko eta izan da dien pixka pizgarria. Zuek ere eszenatokian ikusiko zaituztegu, ez? Bai, artenako gara, zer gatik ez. Bai, ni adibidez, ni beste lagun batekin aurkezten ibiliko naiz. Kantak esan bezalak, bai kantatuko dutenak, bai kantak berak aurkeztuko ditugu etengabe. Eta orduan, egongo gara biren artean, egun osoan zehar aurkezten. Eta hartaz aparte, bai, ateako gara bestiren bat kantatzera. Ondo, orduan jende animatzen duzue? Bai, noski. Hori esan behar nuen, nahiko belta daukagu jadanik eta lortuko dugu, baina hala ere oraindik norbaitek izena eman nahi badu posible da. Orduan, horretarako gure telefono zenbakian 699-612-124 telefonoan gurekin harremanetan jarri eta ze kantatu nahi duzuen esan eta bazkarira ere oraindik izena emateko aukera badago. Orduan, animatzen den ororentzat, oraindik atea irekita dago. Eta bestela ere, egunean zehar ikustera pasa nahi duen edonork ere, gonbidatuta dago Txanterako Ezkaba plazan jarriko dugun karpara. Ekainak 8, ezta? Hori da, larun batean. Gainera dirudienez aurten eguraldi hona ingo digu, iazkoaren partez, eta espero dugu oso giro goxoa izatea. Iaz euria gintzigun egun osoan zehar. Bai. Baina hala ere zongi atera zen. Eskerrak karpa jarri genuela. Bai, bestela. Bueno, hau da dena, zerbait aipatu nahi duzue, o...? Eskertu zuei, ez zuei, eskerrak zuei. Egiteagatik eta aukera emateagatik jentearen gana gure proiektua zabaltzeko. Hori da, eskerrik asko eta jendeari animatu da dira, larun batean gurekin
egunea pasatzera edo tartetxo bat pasatzera. Ba, eskerrak zuei ere. Bueno, arratsaldeo. Berdin. Euskal kultura ikusi dugun denok barrezka edertasun atseginez eragiok lagun iren mingain bizi horri